Inguru honetan, 19. mende hasieran, baserriak eta baratzak ziren. Baita karea egiteko errota bat ere, barren errota zeukan izena. Baina 19. mendearen erdialdera, aldaketa handia izan zen hemen Saturraranen. Gran Hotel Balneario de Saturraran eraiki zuten. Itsasoko urarekin, bainu hotzak eta beroak hartzeko lekua. Eta bere eraginez, inguruko baserriak ostatu bihurtu ziren. Eta Saturraran, udatierrentzat atseden lekua izan zen. 19. mendearen amaieran, 20. hasieran, inguruko beste balneario batzuk hartu zuten fama. Eta Saturrarango konplejo turistiko guztia bertan behera gelditu zen. 20. mendean, 1921, azkenengo jabeak, Pedro Ikatzak, balnearioaren etxea, Gasteizko gotzaitegiari entregatu zion arte. 1926an, Frankok estatu kolpea eman zuenean, Saturrarango seminarioa izandako eraikinak, izan ziren Frankoren tropen kokaleku 1927ko udaberrira arte. Saturrarango kartzelako ardura nagusia zuzendariak zeraman. 25 moja arduratzen zian barruko zainketaz. Eta eraikinetatik kanpora zegoen lekua, 55 soldaduk zaintzen zuten inguruko mendiak. Kartzelako atearen ardura berriz, 3 funtzionariok zeukaten. 1928ko urtarrilean, ekarri zituzten lehenengo presuak Saturrarana. Brigida Zaldias Andoaindarra, Donostiako kartzelatik ekarri zuten urtarrilaren 3an. Larrabetzuko bi ahizpa, Lorentza eta Antonia Praiz berriz, otsailean ekarri zituzten. Eta Josefa García Segret, maestra galiziarra, Bigoko kartzelatik ekarri zuten. Horrela, bete zituzten Saturrarango eraikinetako kartzelako gelak. Extremadura, Salamanca, Asturias, Galizia eta Espainiako bazter guztietatik ekarritako emakumeekin. Hiru eraikin handitan banatu zituzten emakumeak Saturrarango kartzelan. Amak eta umiak, emakume nagusiak eta emakume gazteak. Zelular izeneko eraikina ere bazegoen, antzeuden kuarentenako gelak. Eta lurraren azpian, zigor gelak eta hildakoen gelak. Ibaiaren parean zeuden zigor gelak eta mareak gora egiten zuenean, zigor gelak urez betetzen ziren. Berreun edo 300 seminarista egoten ziren lekutan, 1600 emakume eta ume sartu zituzten Saturrarango kartzelan. Lehenengo gela estutan sartzen zituzten, kuarentenako gelan, eta gero handik sala handira pasa. 200 emakume inguru egoten ziren gela bakoitzean.
arraska bat eta komun bat zeukaten guztientzat, eta horrekin konpondu behar izaten zuten. Epaiketako papelei begiratuta, emakume hauek kartzela ekartzeko arrazoia, matxinada, subertsilua, propaganda itxia, alderdi komunista, sozialista edo abertzaleko kide izatia, Frankoren tropak edo Franko bera iraintzea eta antzeko kausak agertzen dira. Baina emakumeekin hitz egiten baldin badeu, beste arrazoi batzuk agertzen dira. Etxe eta lurren jabetza kontuak, inguruko auzoko eta herrikoen arteko inbidia, gorrotua eta ikusiezinak, eta senitartekoren bat Frankoren aurkako gerran ibiltzea, aitza edo anaia edo antzekoren bat. Asunción Rodríguez del Pulgar, Oviedon, Asturiasen atxilotu zuten, mendian bere senarra, aitza eta aizparekin mendira joan ziren txabolara eskutatzera eta bombak bota zizkieten. Antxen, bertan hiltzan, bombak jota Silvino Moran, Asuncionen senarra. Josefa García Segretek, maestra galiziarra kontatzen du, Saturrarango kartzela zigor kartzela zela. Bertako ama nagusiak, Sor Maria Aranzazu Belez de Mendizabalek, horrelako egin zuelako bere zigorrekin. Ustekabean harrapatutako edozein irrifar, keinu edo barre, hori zigortzeko motiboa zen. Eta gehien min egiten zizuna, minik handiena egiten zuena kentzen zuten, etxetik zetorren gutuna. Edo zigorgelara bidaltzen zuten, edo eta lista beltzean jarri. Isabel Riosek esaten du, Saturrarango kartzelan ere egiten zela lista beltza. Hilero apuntatzen ziren, presoen izenak, ama nagusiak erabakitzen zuenaren arabera. Eta Madrilera bidaltzen ziren, kartzeletako zuzendaritza nagusira, gero zigor kartzeletara bidaltzeko presoak. Sagrario Merodio Oiosek ere kontatzen du zigor kasu bat. Bere laguna, jangelan zegoela, beste lagun batekin, kontu batzuk esaten hasi ziren eta mojak ikusi zuen urrutitik. Bertara joan eta esan zion, zu orantxe bertan etorriko zara nerekin zigorgelara. Zigorgelan sartzen zituzten hildakoak ere. Eta lurraren azpian, beti lurra bustita egoten zen errekaren parean. Saturranen egondako emakume guztien ahotik entzun dut, goze handia pasa zutela Saturranen egon zirenean. Presoek ekartzen zuten janaria, kendu eta mojen sukaldera eramaten zuten. Presoentzako emandako jatekoarekin estraperloa egiten zuten. Eta umeentzako esne hautsa saldu egiten zuten. Amek beuren ogizatia saldu egin behar izaten zuten, umeentzako esnea erosteko. Leonor Ruiz Pereze kontatzen du, Saturrarana etorri zirenean, lentejak ematen zizkietela, samorroz beteta, ezin zirela jan ere egin, eta mojek sobratzen zenarekin txerriak hazten zituztela, eta gero kanpora saldu.
1940an tifus epidemia bat ere izan zen. 36 ume hil ziren. Ekainaren batetik abuztuaren 31 bitartean. Garai haietan, amek umea gaixotzen zirenean, ez zituzten enfermeriara eraman nahi izaten. Handik gehienetan hilik ateratzen zirelako. Mojak arduratzen ziren kartzelako zentsuraz eta beraiek kontrolatzen zituzten bisitak eta gutun guztiak. Sor Maria Aranzazu Belez de Mendizabal, bera zen pantera zuria, pantera blanka deitzen zioten mercedaria zelako eta jantzi zuria zeukalako, baina bihotza beltza zuen. Monja beti egoten zen adi arau haustea zeinek egingo, eta gero hortik zigorra ezartzen zieten. Mojek ahalegin guztiak egiten zituzten egoera aprobetxatzeko. Lana egiten zuten emakumeek kanporako edo egaina enpresarako soldata kobratzen zuten, baina kupoiak ematen zizkieten gero kartzelako ekonomatoan erosteko. Presoen janariarekin da presoentzat emandako janariarekin ekonomatoan saltzen zuten edo sakotan sartuta ateratzen zuten galdonara estraperloa egiteko. Umeentzako esne hautsarekin ere estraperloa egiten zuten monjek. Eta Ondarruko arrantzaleek emakumeen egoera jakinda arraina eskaini zietenean doan, mojek ukatu egin ziren eta ez zuten onartu arrantzaleak eskainitako arraina, nahiago izan zuten koseak eduki. Ondo antolatutako beste espedizio bat izan zen. Umeak trenean sartu eta Madrilera bidaltzen zituzten. Etxekoren batek jakiten baldin bazun, estaziora joaten zen bila. Mari Camposen kasua horrelako bat izan zen. Bere izeba joan zitzaion estaziora bere bila, eta horrela libratu zen. 1942an, Espainiako erlijiosoen etxeetan eta ospizioetan 9.050 ume zeuden. 1943an 12.000 ume pasa. Umeak zenbakiak baino ez dira izan Saturrarango kartzelan, izenik gabeak. Hala ere, Mutrikuko udaleko erregistroan begiratuta eta parrokiako bataio eta heriotzetako liburuetan begiratuta, lortu dugu 109 umeren izen abizenak eskuratzea. Baina Saturraranen bizi eta hildako umeak askoz gehiago izan ziren. Inguruko herritarrek, Mutriku, Ondarru eta Debako herritarrek, bazekiten Saturraranen kartzela jarri zutela. Bazekiten Saturraranen emakume presoak zeudela. Bidean, kamioiakin eta autobusakin pasatzen ikusten zituztelako. Modesto Larrañaga, Mutrikuko apaiza, Saturrarana joaten zen presoa konfesatzera eta meza ematera. Igandetan, herrian ematen zuen meza. Eta hor sermoian eskatu zuen, emakumeen egoera ikusita, presoei jateko ematera eta laguntzera joateko.
Horrela sortu zen herritarren eta presoen arteko solidaritza sarea eta bidea.